Si no eres la solución, eres el problema. La vergüenza va a cambiar de bando. ¡Hola, borroca feminista! Bueno, guretzako gaurko mezua argia da eta oso zuzena, gizonezkoei batez ere zuzendutako mezua da. Haiek ardura hartu behar dute indarkeria sexistari dagokionez eta ez baldin badira konponbidea, arazoa izango dira eta arazoa izaten jarraituko dute. Eta ez du balio esatea sare sozialetan ikusi dugun bezala ni ez naiz, nik ez dut egin. Ez da zertan zuzenean egin behar, egin behar danok dakigu nola funtzionatzen duen emakumen kontrako indarkeria, estrukturala dela eta horre izeberra punta horretan dauden kasu horiek ez ziren gertatuko bestelako erasoak, txikiagoak edo normalizatzen ditugun guzti horiek egongo ez balira. Gizonezkoentzako mezua argidea da. Konponbidea ez bazarete, arazoa zarete.